eromen ederra. Erotuta omar dalako, olako zerbaitetan pentsateko. Baina zorionez olako jendea dago, ezta? Olako eromen ederretan pentsatzen dagoen jendea dago munduan, eta zorionez gu geu gauz, amets erorren barruan. Aurrekurtekoa ikusita, ez dakit, aurten konbentzituta esaten dut izugarrizko proiektuari dutzen zaidala, eta niretzat lujo badela olako ekimenetan parte hartzea. Oso vertikala. Gauzek aldatzeko aukeri da berin aldatu iken dire eta musikiek ez da batzera botaten horretan, ez? Arreglu oso ona dire, kulturie zer dan be erakusten dau, eta zelan eraltze garen momentu bakotzen eta zirkunstantzia bakotxala, ez da? Nik uste proiektu oso politxea dela, gauz asko barneatzen da bezalako, baina alda batera bai musikak dekolako garrantzian dize, eta gauzak lortzen joatie musikan bitartez, edo artien bitartez nik uste dut hori dela modorik politxena. Egitasmoa bera da haundia fisikoki, baina asmoz ere haundia da, eta hori nabarmenduko neuke. Ezoiko entzulego bati hurbildu gura jakolako, Euskal Herriko kantutegia, zarra eta barria. Estamos grabando temas clásicos y alguno también actual, pero todo con cierta orientación, con un sentido así intergeneracional muy bonito, recuperando algunas que ya son clásicas cantadas por sus autores, y también algunos cambios de versión, de todo un poco. Aspaldi entzundako abestiak, gaur eguneko abestiak danak elkartuta, denok batera abesteko aukera eta bizitzeko aukera ematen digu, eta proiektu ederra iruditzen zait. Musikatik apartea beste gauze importante batez, eta hoxen artien, generazio zarrak eta berrisek, lehenoko generazioek eta oinguek musikien bidez lotziena oso politia iruditzen zat. Eta gaina euskeraz dien kantuk kantatzen egoti ere, iruditzen zat, oso berrezko edala gaur egunien, eta ni oso pozik honen parte izetik. Después está el tema de tocar con una orquesta sinfónica, que eso siempre es una maravilla. Al menos yo nunca he tenido la oportunidad hasta ahora de tocar en vivo de esa manera, que siempre tiene una magia especial, ¿no? Y siempre se mueven unas emociones un tanto diferentes, ¿no? Como una energía que no es demasiado habitual en un escenario, ¿no? Y que es algo maravilloso, pues un placer formar parte de ello. Yo a veces siento que estoy como en una película, como en una banda sonora, cuando está toda la orquesta, se oye la vibración de los violines, el aire que mueven, todo es como una experiencia única para el músico. Nire ametxetan beti pentsatu izan dut orkesta gotor batekin grabatzea edo behintzat kantatzea, eta kasu honetan orkesta zirobea da, Bilboko Sinfonika denez, eta alde batetik grabatzea eta gero gehien bat zuzenean kantatzea. Bek izatea 12.000 pertsona eta gainera adin guztietako publiko bat izatea uste dut
ni ez dakit artista bezala heldu naitekela ere beste publiko batera eta horrek ilusio sartzen dut eta motibatzen nau, ez? Bueno, jende askoen aurrean jotzea beti ere, impresioa handia egiten du, ez da, baina gero ere plazera handia da, eta irrikita nago pixkat ere egun hori heltzeko. Inoiz ez dugu hainbisteko jendetzan aurrian, eta egia esan, impresioa ingo dula iruditzen zait, hainbiste jendean aurrian jotzea, eta era berean hainbiste musika talde, partaide, eta iruditzen zait potentea eta politia izango dela. Ez bakarrik aurren ukiko duen jendea, baizik gukin batean godan jende guztia. Oida. Beharreko txoia, Oida. Festivala bera, esango dutzuet, egon sarrienak jakingo duzue, eta ez sarrienak egon, enterego zare. Eta nik uste, egun zoragarrixe izango ala, egun magiko izango ala, azkenin giro ona, musikia, lagun artia, eta ondo pasatzeko egun bat izango ala. Han agertuko garen guztiak, bai musikari eta bai entzuleek sekulako egun ederra pasako dugulako. Pues nada, esto que hemos grabado ya está grabadito. Queremos invitaros a que vengáis a verlo en vivo y en directo el 22 de octubre en el BEC. Bizitzan ez dakit zenbat alditan gertatuko den gauza bada, baina aprobetxatu behar dugula hori seguru. Urriaren 22an aurten animatzen zaituztet BEC-era hurbiltzea. Pentsatut zuek etorrizkero benetan ezarila da mutuko. Gonbidatzen zaituztet urriak 22an BEC-en egingo dan kontzertura. A ber, etorri solakorik ez duzu ikusiko, inoz bez gehiago. Ez dut gehiago esango. Etorri ikustera. Jarri agendan, Hola, gorriz. Oida. Oso ondo pasako da. Urriak 22, txak, markauta. Gordeta. Etorri zaituzte? A que no venga le parto la cara. ¿Sabale o qué?